bezala azpimarratu ditugu topagunean. Ez ditugu azten kartzeletan bahituta, iesean eta atzerrian daudenak. Euskal Estatu Sozialistaren beharra berriro ere mahai gainean badago, zuen konpromisoari esker da. Gaztez Koordinadora Sozialista eta ikasle abertzaleok lanean jarraituko dugu zuen askatasun osoaren alde. Eta zuek behin egindako borroka hazien fruitua ernal daitezen. Euskal Estatu Sozialista behingoz gauzatu dadin. Gora euskal preso, ieslari eta errefusiatuak! Amnistia ipar zuekin gaude! Egungo abagune historikoan aurrean hartu dugun posizio politikoak elkartu baitu. Eta orain, hemen gaude, batera, Euskal Herriko gazte sozialiston topagunea antolatzen eta ospatzen. Eskerrik asko esklabetan, garbiketan, margoketan, segiturgintzan eta barretan jardun zareten hoi. Lurralde honetan proletargoaren interesak defendatzea nahi dugu. Klase dominazioa birproduzitzen duen oinarria suntsitu eta iraganeko oroitzapen bilakatzera goaz. Burgesiak ez dezan proletargoa bere oinetara berriro sekula belaunikarazi. Ez hemen eta ez inon. Argi dugu, kapitalismoaren aurrean, sozialismoa ez dela irtenbide bat, irtenbide bakarra baizik. Argi dugu bi aukera gainoz daudela. Sistemaren euskarri izan, ala prozesu sozialistara batu. Ziur gaude, prozesu sozialista antolatzeko aukera errealak ireki ditugula. Eta ziur gaude, topatzen ditugun erronka eta oztopo guztiei, disiplina eta determinazio osoz erantzungo diegula. Gora Euskal Herria askatuta!